Atzaldeon, hasiera emango dizeu, ekainan 24ko ohizko udalbatzai, eta gaur edukiko ditugun puntuak aurreko bileretako akten onarpena izango dira batetik, ondoren udaleko erabakita kudeaketan berri ematia, eta horien jarraian bi adierazpen izango dira arrautasunaren nazioarteko egunan ingurukoak, bata EH Bilduk aurkeztua eta bestia EAJ-PNV taldiak aurkeztua, eta ondoren erregu galdereta pasatuko ea. Gaur dugu San Juan eguna, atzo San Juan bezpera, ni postu nintzen, atzo bandia somatu nuanian, baina zoitxarret zegoaldisek etzoan lagundu, eta kalian zehar ezin izan zian ibili, baina, bueno, eskartzeko moduko alegin bat irutsu zaten, da, bueno, maikuok ere postuko inan, ez da, hango doinuek eta entzundakuan. San Juan eguna, egun berezisi izaten da, danontzat, uda hasiera ere markatzen doalako, berri ona, batzuentzat eskonduzian eguna dalako ere bai. Baina gaurkuan egun iluna esnatu zaku, ezbeharra handi bat ez, ezbeharra gertatu dalako, eta hartuko dut lizentzia bat gogoratzeko eta hitz batzuk adierazteko iruditzen zatelako barruak hori hoiz eskatzen didalako. Eta gero ere partekatuko zuekin momentu hau. Eta adierazin nahi dut gaur goizian ezbeharra handi bat izan dela, ezbehar guztiak diala mingarri, baina bere lana herrixan zerbitzura jartzen duen pertsonen galerak mingarri xauak izateiala, ezta. Gaur goizian, itzal handiko gizon txiki baten galera izan dugu, Inigo Andonegi galdu degulako. Inigok herriko eta herrirako ekimen guztietan bere ahalegina jartzeko abilezia eukizuan, eta esango nuke abilezia ez ezik, abilezia eta konbentzimendua, ez da, sartzen zan, tokixetan konbentzimendu oso sartzen zalako. Konpromisoei lotuta, eta bere ideiei eutzitxa, dana eman zoan mutrikuren alde, eta mutrikuko ekimen sozial eta kulturalen alde. Herriko kultur eta gizarte elkarte guztientzat, Inigok egindako lan isila gogoratu nahi dut. Momentu honetan, gaur gogoratu eta inoiz ez astutzeko, nik bentzat. Inoiz, bueltan ize jasotzerik espero izan gabe, herrixantzat lan isila egitea zer dan ikasi nion nik Inigori. Eta ordutik saiatzen nahi bai, bere irakasbidetik, etxen detena sentitzen detelako egiten dudan neuretzat baino,
herritxar guztientzako baldixogarria gertatu dadin. Eta zer da ba, guk egiten duguna, gure jardunian, udaletxeko gure jardunian, iruditzen zat hoxea dela, bueltan ize jasotzia espero izan gabe, jardutia herrixan alde. Mai honen bueltan jartzen gehan danok, etxen dugun lan hori. Ize bueltan espero izan gabe, dedikazio bat eskaini, lan bat eskaini herrixai. Eta horrekin gogoratuta, gaur min berezi bat sentitzu dut, herri lankide bat galdu degula sentitzu detelako. Eta nor bere tokitxik, danon tokixak ez izaten berdinak, eta nor bere tokitxik herriari zerbitzu emateko pentsamenduak mugitu gaitzuela pentsatzen dut. Etorkizunean oso presente ukiko denik Inigoren oroitzapena, eta gure udal jardun hontan ibiltzen ganean ere, iparra zein dakaun gogoratzeko egunero. Eta ipar hori zein daba, herrixe espada, ezta? Bueno, hausnarketatxo hori nahi noan egin da, eta nik indetenez, maiko beste bat ematek nahi badeu zoze adirazi, bai emate jotitza. Gure partetikan, eskertu alkatea den hitzak, gure ustez nahiko aproposak, eta bere izaera eta bere nortasuna labur biltzen duena. Itzal handiko gizon txikia esan dezu, eta gu holan sentitzen dugu. Eta inoiz bueltan, esan dezu baita ere, inoiz bueltan ezer espero gabe lan egiten zuena. Holako basan, guri asko lagundu zigun, beste hainbat herritari bezala, eta beste hainbat eragile bezala, eta asko zor diogu, bai elkarte bezala, bai norbanako bezala, bai udaltalde bezala, beste hainbat jende zorko dion bezala. Usten dugu, zala pertsona bat bere sinesmenakin bat bizi zala, koherentzia zoan, eta jundan modua gogorra izan da, baina, behintzat asko maite zuen medio baten, itxasoatik hurbil, eta hitzoiekin, luzatu zuen hitzoiekin, bat egiten dugu, eta elkartasuna eta besarka handi bat, bere inguruko gai, eta horixe. Aipamen hori inda, gaurko gaixi lotuko geha, eta dakauz maiatzaren 27ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta. Bai? Eta ekainaren 11ko udalbatzaren ezoiko osoko bilkuraren akta ere, mai gainean. Beraz, akta bisak onartuta gehatzen dira. Udaleko erabakitako daketan berri emateakuan, ohikoa degunez, alkate ebazpenak, 94-garrenetikan 117 bitxartekuak eman dira. Zoze. Bai, alkate ebazpenen kasuan, justo, hasierako lehenbiziko 94 eta 95 Uratzamendi auzoko Kasakanpoko bidearen magala egonkortzeko obra kontratu esleitzea, eta gero osasun zerbitzua eta segurtasuna eta obra segurtasuna eta bat kontratatze horren berri, ez gen gizatatu izerre, enbiartzanik izerre, eta harridura sartu dugula, ezpenetan ikusi ditugunean, ez da horreko irigintzan, ez gobernazio batzordian, beste inon ez da horri buruz izerre entzun, eta hemenik jaso ere, horren berri. Hau da, jauzi izan mendizati baten konponketia, baina, edozen kasutan, astelenian dako irigintza batzorria eta horre komentatuko dugu zehatzu. Bai, 113 alkate ebazpenetan Green Tollen zerbitzu hori zer da? Aplikazioa, app hori
APP-a ipini behar dana konsultetako herritxarrak jakitzeko zen, bale. Hori da, zerbitzu hori da. Bale. Linea berde. Bai, linea berde, bale. Aplikazioa, mobilia hartzeko, herritxarrak eta udalan arteko. Bale. Harremana zuzen izateko, Bale. edo eskaera itxeko. Bale. Hori komunikatuko da herritxai eta, zelan erabilpen eta, bale. Bai, esaten ari nintzen, bai, ez aplikazio hori dela. Herritxarrak udalakin harreman zuzen eukitzeko edo eskaeren aurrian. Bai, linea berde deritzen enpresana. Eta bai, komunikatuko da herritxai. Bai. Martxan jartzen daunean haue, eta asunto pixkatu olatu haue bajatzen danean, hasiko gea martxan. Bai. Hirigintza ebazpenetan, lauta bitxik, 119 bitartekuak eman dira. Horietan, oharrik edo eta ongizate ebazpenetan ez dut inprimitxu. Baina bai. Aparkatze txartela eta oikua diata. Erkin jogo? Beraz, horiek berri eman da udal jardueran inguruan, pixkate ez kontu berrixak datozelako, baina iruditzen zat gaixa beha bai dala garrantzitsua, etorkizuneako izango dalako garrantzitsu. Eta da, pixka mijoan saneamenduan inguruan, urte hasieran ura agentziak adierazi hasiko ziala lanketa baten, eta maiatzan 16an izan zen bilera tekniko bat eskatu ziguten ura agentziako bi teknikari etorri zian, pixkate herriko ezagutza bat lortzeko edo, eta azaldu ziguten pixka ze puntotan aidian, eta proiektuaren idazketarako aurre lanetan aidia, amaitzen aidia, eta ura agentzia kontratatu dauka proiektuaren idazketa ingo duan enpresa, beraz hori martxan da, eta urte bukaerako proiektuari mai gainean eukitzia espero dugu. Horrekin batea, saneamenduaren azpiegitura izango litzake bat, eta gero lehenu hori komentatu gendu moduan, saneamendu horretara isuriko dian uren azterketan ere ari dia, eta hori bideratzeko egon daitezken arazuak eta aztertzen. Lanketa hori egiten nahi dira ura agentzia eta Gipuzkoako urak batetik, eta bestetik asti ere ari da konserberetan eta uren kopuru, kalitate eta olako kontuak eta egiten, eta lan horredanak, hiru lanketa horrek, saneamenduaren diseinua eta saneamendutik jungo dia zen isurketen azterketa, horredanak aurrek ikusten dugu urte bukaerako egin daukitzia, eta horrek jarriko gintuzke 2022-2023 aldixan, aldi hortan, pixkat kokatuta edozein interbentzio ere ekarri alizateko, ez da. Horrean, beti komentau izan dugun bezala, guain jakinda datorren urteako edo datozen urteetako perspektiba horretan nahi diala, lehenu ere onda bagaudere, berriz on beharko gea mugikortasun departamentuekin, bide gorrixan gauzatzia horrekin batea planteatzeko. Lehenu izan edo behandu izan, baina bisa batea izan daitxezen, ez da? Bintzat, ura agentzian lanak eta adierazi ziguten moduan, bere epietan dijuaz eta aurreikuspena da, urte bukaerako behaien partia bintzat prest eukitzia. Iruditzen zat hori, ez dela izango gauza inmediato bat, bere alakoan etorreko dana, baina
herrirako jakina beste hainbat gauza bezala, baina herrirako hori kontu garrantzitsu izango da, ezta? Espero ezagun ez jaustia berriz ere hainbat eta hainbat urtetako atzapenetan. Eta, pixkat hori hiliontako garrantzitsuena nik hori aipatuko nuke. Beste bat ematek zehozea adierazteko biharrakan. Orduan hirugarren puntua pasatuko gea. LGTBIQ gehi arrotasunaren nazioarteko eguna adierazpena dakau lehengo, eta Ainisek emango dugu horren berri. Bai, askotan gertatzen da bezala, ez da, aiatzen dianean olako egun berezixak eta beti jasotzen ditugu mozio adierazpen instituzional desberdinak eta saiatzen gea normalian bateratzen. Oaingoan ere jaso deu Eusko Jaurlaritzako berdindutik bat eta bestia EH Bildutik jaso deu. Irakurri genitxun bixak eta berdinduko mozioakin dudaigabe bat etxen gendun, baina iruditzezakun pixkat gelditzen zala kompromisoak igual hola pixkat azaletiko, zehose geixon nahi genduela adierazi guk aurkeztutako mozioan. Orduan, aurkeztu den hontan, hasieran kokatzeko, testu inguruan pixkat kokatzeko, hartu dugu EH Bilduk zakarrena laburtuta, ze luzio zan, eta gero, eta hori da importantia, jarri ditugun 5 konpromiso horrek dia, pixkat udaleko lanetikan abiatuta. Hau da, urteko helburuak jarri genitxunean, helburu LGTBIQ+ kolektiboen aldeko helburuak ere basozen jarritza, eta gero azkenengo hilabeteetan abian jarri dira alde batetikan indarkeria matxistan protokoluen eguneraketa, eta hortikan parte hartze prozesu hortatik idea pilua eta proposamen pilua gerten dugu eta gai hau dudagabe atea dala, horre elkarrizketa guztixetan, eta bilera guztixetan, eta bestetik ere emakumeen alduntze o jabekuntza eskola hortan ere, endia bilera batzuk, eta hortikan ere, atea dia proposamen pilua. Eta orduan egin dituguna da, pixkat 5 punto hortan, 3 gune hortatikan atea dian proposamenak laburtu. Horixe nahi noan pixkat esan, baina guk berdindukin, eta EAJak aurkeztu doan horrekin ere dudagabe bat gatozela, eta bozkatu behar baldin bada, etza emango deu dudagabe, hori oso onargarrixa da, eta baina nahi gendun pixkat geixo zehaztu. Orduan irakurriko dut mozioa. 52 urte igaru dira, Stonewallen lesbiana, gay, transexual eta batez ere travestiak poliziaren aldetik jasatzen zituzten jasarpena eta txantaiaren aurrean erreboltatu zirenetik. Data hori mugarri bihurtu zen LGTBI pertsonen borrokan. 10 urte beranduago, 1979ko ekainaren 10ean, polizia batek Antonio Vicente Santamaria Francis hil zuen Errenteriako diskoteka batean travesti izateagatik. Ekainaren 28 horretan, LGTBIQ+ pertsonek eta kolektiboek Euskal Herriko kaleak hartzen dituzte estreinako aldiz, euren sexualitatea eta generoa modu askean bizitzea aldarrikatuz. Stonewalleko gertakarien geroztik, ekainaren 28an, LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Borroka disidente luzea eta egindako lorpenak ospatzeko eguna da. Baita eskubideen eremuan aurrerantz egiteko falta den guztia aldarrikatzeko eguna ere. Eskubide berberak dituen jende askearen gizartea izateko, sexu desioaren orientazioagatik edo genero identitateagatik bereiziakeriari gabe. Urtebete baino gehiago igaro da pandemia gure bizitza gogor astindu zituenetik. Informazio eta datu askoren arabera, badakigu da, konfinamenduak LGTBIQ+ pertsonen aurkako diskriminazio maila handiagoak ekarri dituela.
haien eskubideak bermatu beharrean urratuak izan dira. Zaurgarritasun bereziko testuinguru batean. Are gehiago, gaur egun krisi sozioekonomiko larriak ate joka dugunean, gorroto diskurtsoak eta erasoak areagotzen ari dira. Azken aldian Euskal Herriko hainbat herritan salatu diren erasoek erakusten duten bezala. Era berean, LGTBIQ+ pertsona askoren bizi baldintza orokorrak prekarizatzen eta okertzen ari dira. Batez ere, bereziki zaurgarrian direk kolektiboenak, hala nola, transpertsonak, egoera administratibo irregularrean daudenak, arrazializatuak eta abar. Bereziki kezkagarria da trans pertsonen aurkako gorroto diskurtsoen igoera. Pandemiak agerian utzi du eskubideetan egindako aurrerapenak kolektiboen eta ekintzaileen urtetako borroka neketsuari esker lortu direnak, hauskorrak direla, eta oso erraza dela horiek galtzea eta atzera egitea. Orain, osasun krisitik ateratzen ari garenean, komila arteko normaltasun desiragarria itzultzearen diskurtsoa gaientzen ari dira. Normaltasun horrek, ordena sozialean mendeko egoeran daudenentzat, bazterretan daudenentzat, baztertuta bizitzen jarraitzea esan nahi du, beren eskubidez gozatu gabe edo dituztena galduta ere bai. Urtero bezala, ekainaren 28 honetan, aitortu nahi dugu LGTBIQ+ kolektibo eta pertsona ugariren borroka luze eta ordainezina Euskal Herrian. Garai zai hauetan, pertsonen eta gure herriaren emantzipaziorako erreferente direla erakusten jarraitzen dute. Era berean, Mutrikuko udalak, LGTBIQ+ pertsonen eskubideekin urtero egun guztietan duen konpromiso politikoa berretzen nahi dugu. Aitzakiari gabe, politika eraldatzaileak eta baliabideak bermatu nahi behar ditugu. Gure udalerri eta herrialdeetako LGTBIQ+ pertsonen beharrei eraginkortasunez erantzuteko. Krisiaren ondorio negatiboak, iraultzeko premiazko politikak eta sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik mendekotasunik eta hierarkiarik gabeko gizarte eredurantz transitatzeko aukera emango diguten politika emanzipatzaileak. Euskal jendarte errespetuzkoago, justoago, duinago eta askeago baterantz aurrera egiteko. Adierazpenetatik haratago, gure konpromisoa politika zehatzetan islatu behar da. Eta horregatik udal honek konpromisoa hartzen du honako hau egiteko. Bat, sentsibilizazio kanpaina feministak egitea, egungo testuinguru sozialera egokituta. Epe labur, ertain eta luzean, sexu genero dikotomiari, heteronormatibitateari, sexu orientazioaren eta genero identitatearen adierazpen aniztasunari, eta eremu desberdinetan LGTBIQ+ pertsonenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren adierazpen eta forma anitzei buruzko kontzientzia kritikoa hartzea bultzatzeko. Bigarrena, LGTBIQ+ pertsonen egoeraren eta beharren diagnostikoa egitea eta aintzat hartzea jabekuntza eskolaren proiektuaren diseinuan behar horiei erantzutzeko baliabideak proiektuan integratuz, indarkeriaren prebentzioa eta kolektiboaren ahalduntzea bultzatuz. 3. LGTBIQ+ pertsonen aurkako indarkeria txertatzea osatzen ari den erakundeen koordinazio, arreta eta erantzun publikorako protokolo berrituaren baitan. 4. LGTBIQ+ biztanleriaren aurkako gorroto diskurtzuak identifikatzeko mekanismoak ezartzea eta hainbat eremutan, hezkuntza, kultura, komunikazioa, enpresa eta gizartea oro har, diskurtso horiei eta jazarpen eta eraso LGTBI fobikoei aurre egiteko ekintzak bultzatzea. Eta 5. azkena, hezkidetza programa indartu eta osatzea. Hezkuntza esparruan LGTBIQ+ pertsonenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren prebentzioan eta kontzientziazioan aurrerapausoak ematen jarraitzeko eta LGTBIQ+ haur eta nerabeak babesteko. Herritarrei dei egiten diegu egun honen harira, LGTBIQ+ mugimendutik eta mugimendu feministek zein udaletik gure herrian antolatutako ekintzetan parte hart dezaten. Denontzat askea eta bidezkoa den Euskal Herri baten alde. Eskerrik asko Inize, Leitziarren.
Jose Angel Inigo, honen inguruan, zoze. Lehen bizkata nizek izan analitikan, testo batetikan bestea, benetako mami aldetik ez da izaldatzen. Hemen, nahi bat zehatzu izango da, baina azkenean, benetako borondatia zein dan agertu nahi da, bai baten, agertzen da bai baten, eta bai bestian. Nik uste, ondara urte batzutikan ona, gizartian, denbora askuan, urte askuan, eskutuan, eta agertu gabe ondian gizarte zati bat, bere maitasuna sentitzeko moduagatik, bizitzeko moduagatik zapalduak sentitzen zalako eta eskutuan nahi zolako egon, hori jasateko, nik uste urte batzun ibilbidean, pixkana, zorionez, pixkana gizartian argira agertu da, aurre agertu da, eta da, gizarte anitz honetan onartu behar dan egoera bat. Ezin dana da, ezkenik honekin akordatzen egon dela urte batzuk, neuk bizitzako esperientzia ez. Gaztetxo nintzen, eta karo, herri txiki batetik junitzen egun batzuk pasatzea kanpoa. Kastillako aldeko herri batea, 14 urte nakazen, 14. Eta lehengo aldiz ikusten noan, mutil batzuk zian, 2-3 zian, emakumeen boltzia, orrastuta, izkerak, gestuak, eta bar, eta jendea barre etxintzi zuen. Eta niretzatera, harrigarri xazan, ze pasatzen hemen, sekulez noan ikusi. Esan ziero ez ezaguna, baina ala aina agerixan, eta handikan ona, jundia, pausuak ematen, eta kontu batzu nahi, horrekin pintzatzen nahi pixkat, eta zeus hartak izan zian, 2 mutil horiek, era horretan sentitzen zeuelako eta bizizialako, ezin itxin eskutatutak gatu, ez elkartzen zian, eta kalian bizizian, batzuk barre, batzuk burla, ingozi zuen, baina horretxekin ezin eskutuan gehatu. Eta ausartak izan ziela, ausartak egoera larri baten, momentu hartan, oan dela, 55 urte. Eta, klaro, gaur egun, ez da izango errazo danik, baina neurri baten orduan baino errazago bai. Gaur zorionez, elkartiak sortu dira, jendia beste sensibilea daka, eta administrazioak eta gizartiak orokorrian behintzat, ontzat, ondo ikusten dugu, eta nahi dugu gaine hor, pausuak eman aurrea normalizazio bidean. Eta, bueno, berriz bueltatuta lehengoa adierazpenakin, guk konpromis horrekin, konpromis hori berretsi nahi dugu, bai talde bezala eta bai udal bezala, udalen konpromiso bezala agertu dian puntuakin eta, azkenean, bai bata eta bai bestia bisak onartuko ditugu, nahiz eta bakutza behaldetikan joan dan, onartuko ditugun, eta gure aldetik amentzat, zehitzuko du pausuak ematen, egoera hau bere normalizazio bidean jartzeko bihardan moduan. Personak onartuak izateko erabateko sentipen izan, o beste erabateko sentipenek izan, o maitasuna erabatea bizi, o bestea bizi. Ez dakit, irakurriko deten testua guria, o lehenu boskatan biharko da igual hau, ez? Bueno, lehenengo inigo do baina itziziko. Bueno, vale, venga, bai, orduan igual inigoen. Eskerrik asko, Jose Angel, Inigo? Bueno, gure partetik eskertu bi alderdi hori, maira ekarri zuten bi idatziak. Oso ondo laburbiltzen dute egoera, zein dan gaur egun gogora, zoritxarrez. Baten, aipatzen da hori, hainbeste lanez lortutako eskubideak auskorra diela, zoritxarrez auskorra dia, eta bai Euskal Herrian ikusi dugu azkenengo erasuak, dela 2 aste edo, eta gero Europa mailan baitza ere juten bagea Polonia edo Hungria dakao adibide oso hurbilak eta atzera egin aldegula maila orokorrean. Eta hori onartezina da. Eskubideak eta bakoitzan bizitzeko modua da, bere eskubidea da, nahi duen bezala bizitzeko. Jose Angelek adierazi duen bezala. Orduan, bi idatziak, idealki, idatzi bakar bat aurkezti hau dal bezala, ikusten dugu, igual baikorrago izan litekela, baina, ikusten dugu, maminan, konpartitzen dugu, oso antzerakoa diala,
behar bada batek jasotzen du zehaztasun ezberdin batzuk, baina guretzako dira ezberdintzasunak egunerokotasunerako ezberdintasunak edo igual kudeaketara begiratuten ezberdintasunak. Beraz, gu bi idatziekin bat egingo dugu. Hirugarren puntuko harrotasunen nazioarteko egunaren adierazpena hau batez onartuta. Laugarren puntura pasatuko gara eta EAJ-PNVek aurkeztutako sexu askapenaren nazioarteko eguna dela eta adierazpena. Irakurreko dugu? Nirezu papila. Igual bai. Bueno, talde lehen gehatu zatezatia bakarrikan, adierazpen izaten diala. Eta gure asmoa, danon asmoa, barakit danon asmoa dana, adierazpenetikan haratago joatia. Eguneroko jardunean horren alde lan etxia, o burrukatzia, edo aktiboan egotia. Nik uste, personen duintasun eta askatasun guztiak errespetatuak izan daitezela, izan behar dela. Baina egunero, bestela gehatuko da paper elegante baten, testu elegante baten, eta borondate elegante baten, baina hutsa. Bueno, hori esan da, sexu askapenaren nazioarteko eguna dela eta. Ekainaren 28an, aurten ere, eskubideak eta bizikidetza aldarrikatzen ditugu euskal gizartearen aurrean aniztasunetik abiatuta. 1979ko ekainaren 28an, iaz 50. urteurruna ospatu genuen, Stonewallen matxinada gertatu zenetik Nueva Yorken data hori egun bihurtu da lortutako lorpen guztiak aldarrikatzeko eta ikusarazteko eta ezinbestean oraindik lortzeko dugun guztia nabarmentzeko izan behar du. Mutrikoko udalak eskerrak eman nahi dizkie sexu askapenaren aldeko borrokaren alde bizitza eta aleginak egin dituzten pertsona guztiei. Gaur egun ere antolatzen eta gizartean sentsibilizazioa zabaltzen, kontzientzia pizten eta eraldatzeko lanean egiten jarraitzen baitute. Era berean, gure mugetatik kanpo eta hemen isilik jasaten duten pertsona guztiak aitortu eta ahaldundu nahi ditu. Eta hori egin nahi du, bereziki 2021an, hain ohikoa ez den egoera bizi baitugu. Argi daukagu, erne ibili behar dela sexu eta genero aniztasunaren aurkako sektore eta alderdi politiko jakin batzuen diskurso eta plantamentuen gorakadaren aurrean. Eta horrek ondorio zuzenak ditu. Alde batetik, trans kolektiboaren eskubideak onartzearen aurkako oposizio zuzena, eta bestetik, erasoen gorakada duela egun gutxi gure herri batean ikusi ahal izan dugun bezala. Horregatik, oraindik ere beharrezkoa da LGTBI kolektiboaren eskubideen aldeko borroka ikusarazten jarraitzea. Beharrezkoa da LGTBI pertsonen bizitzak eta eskubideak babesten dituzten lege esparruak egotea. Halaber, oso garrantzitsua da LGTBI kolektiboaren egungo errealitatea ezagutaraztea, hiriko zurrumurru eta kontakizun faltsuez harago, egiaztatutako eta kuantifikatutako datuekin. Ikusgarritasun lesbikoa, trans, bi, trans despatologizatuaren aurkako egunak, LGTBI fobiaren aurkakoak bat egiten dute gaur, izateko eta desiratzeko harrotasunaren aldarrikapenean, bakoitzak bere erara denak.
Horregatik guztiagatik, egun hau, sexu askapenaren alde lortzen ari garen aurrerapen guztiak ospatzeko, balia ditzan animatzen dugu euskal gizartea. Ahaztu gabe, gizarte osoaren lana dela erne ibiltzea. Horren alde borrokatzen jarraitzea eta pertsona guztiak askatasunean bizi eta adirazi ahal izatea bermatzea. Eta azkenik, herritarrak animaten ditugu, beraz, sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egin dezaten eta foro publikoek, hedabideek eta sare sozialek agerian utz dezaten gaur eguneroko borroka izan behar badu ere, aniztasunen aldeko borroka eguna dela. Eskerrik asko, Jose Angel. Ainize, Inigo, Jose, adierazteko. Bueno, beraz, laugarren puntua bozkatzea pasatuko gea, sexu askapenaren nazioarteko eguna dela eta adierazpenaren aldeko bozkak, eta adierazpen hau ere, hau batez onartuta gehatzen da 12 botokin. Bai, Joseba, gauzatxo bat, mozioe buruz ez noan nahi esan, ze, ja komentau dut, baina bai, hor, deialdixe etxen herritxarrak parte hartzeko, eta bai dozela gauza batzuk zehaztuta, ekainak 28 beira, eta horren berri nahiko neuke eman. Mugimendu feministak, emak, ekainak 28-rako, antolatu deu zeitxerdietan goiko plazatikan hasitza, hementxe elkartu, eta beko plaza manifestazio txiki bat, Zabiel plazan irakurketa bat eingo deue, eta segidan Zabiel barruan Katxalin Minerren moio liburua oinarritzat hartuta eztabaida iriki bat antolatuko deue. Eta gero amaitzeko material zozketa eta topa o brindiza. Eta iaz margotu zian bezalaixe barandilla batzuk eta eserleku batzuk aurtenengo deue pixkat berritxu, ze batzuk ondatuta doz, beste batzuk margotu eta horre irixarre aldeko irixarrez, tanatoixo inguruko beste barandillan bat margotuko deue. Eta gero, udaletikan ustaiak bixan, egualdixak laguntzen baigu behintzat, baixakua da, gabeko 10 Zabiel plazan proiektatuko da Rafiki pelikulia, Rafiki Keniako pelikula bada, eta bertako bi emakumen arteko harremanai buruz hitzaitxeu, eta Kenian bertan zentzuratua izan zen, eta egokisa iruritzuzaku pelikula hori ematia. Da hori, ustaiak bixan, gabeko 10 baixaku baten. Erki, beraz, boskarren puntuan, oikua danez, erregu galderen tartia dakau. Beraz, maixan, batek, Jonek. Bai. Uste toin dela egun gutxi ez, edo hilabete honetan gaizkizpan nabil ja legealdi erdi bete da. 2 urte azkar pasatu dira, baina 2 urte udala hauteskundeak izan ziala, eta udalau sortu zana, udalbatza hau. Eta hori aprobetxatuta gai basaka honek gix ezan beti ekartzeko, eta hilabete honetako hitzan Mubaek, ikustak alaputxin, Mubaek artikulo txiki bat publikatu duenez, gai horri pixkat heldu nahi dixeu. Bixaldu dugu idatzi oso laburra da, orduan ikuste dut ezagutzen ez da honak zein dan gaixe, igual ez dakitxe ondo ulertzeko modua edo izango zoan, eta horretxikan gai hau gaur plenoa ekarri nahi izan dugu. Udala hauteskundeen aurretikan, aurreko dela 2 urte tarte horretan, hauteskundek 3 gozela izango neuke, hor eukik gendun, mutrikun gatazka bat nahiko potolua, gatazka edo arazo izango nuke ez gatazka, baserritxarren bizi izan dutena batez ere, basalo handaketen ingurukoa. Lehendikan zatorren kontu bazan, baina egisa da, pinuak izandako gaitzaren ondorioz, larritxu edo, ageri izan geratu zen, arazo bat izan zen, zerrezan asko eman zoana, hemen manifestazioa, konzentrazioa, protestak ere egon zian, plenoeta ere etorri izan dira baserritxarrak, eta, bat bileratek ditugu horren inguruan, bere momentuan ingin ditun. Esan diten bezala, hauteskunde giro baten harrapatu zigun horrek, eta, alderdi bakoitza bere aldetikan, Mubaekin, baserritxarrekin, bilerak eta egin ditun, bakoitza bere posizioa mantendu gendun,
eta bueno, gogoraz nahi dut, igual herritxarrak, kaletarrek zango dugola ez dakixe, baserritxarrak bai, baina nik uste gero kaletarren artean ezala zabaldu, baina bai guk, EAJ bezala, eta bai Bilduk ere, herriko baserri guztietan buzeone bat egin gendula, bakoitzak bere idatzi batena, hauteskundeetako 15 egun faltaziala, eta han Bilduk buzeonatu zuen idatzi horretan, dana ez dut irakurriko, azkeneko parrafo okarrik irakurriko dut, baina konpromiso batzuk hartzen zuen. Idatzi horrek izenburua zakan hitzekoak gara, eta esaten zuen, basogintza politika, gai hau katramilatuta dago erabat, baina bere halako erantzuna eman beharran gaude. Herriaren borondatez, EH Bilduk udal gobernuaren ardura hartuko balu, bere halakoan osatuko dugu lantaldea, MUBAE eta udal ordezkariekin batera adituekin osatutakoa. Denbora laburrean, adostasuna lortzen saiatuko ginateke, eta alde batetik, 2020ko aurrekontuetan diru partida egoki bat jarriko genuke, basogintza gaiagi begirakoa. Eta bestetik, mutrikuko arauetan aldaketarik egin beharko balitz, aldaketa puntuala bultzatuko genuke. Epe labur batean onartua izan dadin. Honen bestez, gure hitza eman da arrezazue gure agurrek beroena. Joseba Palenzuela, EH Bilduren alkate gaia, oraindik ezinen alkate. 2 urte pasatu dira, egizan guk ere gai beti mai gainen euk izan deu, gulertzen dugu pandemia ere egon dela, baina pandemia aurretik ere egizeixo urtebeteko epe bat egon zan hor gauzak egin alizateko. 2 urte honetan, ez du guk behintzat bilera bat bera ere euki gai honin inguruan, bat bera ere ez da lantalde hori sortu, aditurik ere ez dakizintzuk izan behar zen asmoa zegoen adituk hartzeko, aditurik ere ez dekarri, adostasuna lortzen ez da saiatu, ulertzen dut zaila dela, adostasuna lortzen, eta posizioak igual oso urrutikoa diala, eta nik ulertzen dut hori ez dela erraza, baina irutzen zaku ez dela saiakerarik ere adostasun bat, edo erdibide bat, edo soluzio bat bilatzeko. 2008ko aurrekontuak aurreko urtetan ere diru partida hori aipatzen zen hori ere esan jarri, eta arauetan ere aldaketa puntualik ere ez da planteatu. Ordo, nik uste dut, baserritxarra bazakixen, gainontzeko herri guztiak nik uste dut ezala konstiente hartutako konpromisonen inguruan, eta gogorazi nahi gendun, 2 urte pasatu diala, eta bere halakoan egin behar zian hartutako konpromisu horrek ez diala bete. Eta izenburua izan esan guratxua hitzeko gara, hitza ematen dugu, idatzitz lagatzen denean oso ageriko gelditzen dela espaldin bada betetzen. Baina hori izan da, esan idetena da guk ere idatzi bat busean otu gendun, baserrixetan, eta guk ere konpromiso batzuk hartzen gendun, eta guk esaten gendun, udala hauteskundeak irabazi edo galdu, gure botuak beharrezkoak izan edo ez izan, aukera hori, ala zan, eta ala da, orain gehiengo absolutua daukazue, gure botuak ez dira beharrezkoak, baina gobernuan egon, oposizioan egon ere, gu gure hitzen ematen gendula eta mantentzen dugu, eta hori nahi dut gaur izan, gu gure talde bezala, gure borondatia eta gure prestutasuna mantentzen dugula, arazo horri irtenbide bat bilatzeko, danon artean, maila hori eratu eta saiatu adostasun bat bilatzen, aldaketa puntual bat enbiar baldin bada gure aldeko botoak izango diala, nahiz eta gure aldeko botoik ez da izan bihar, nahikoa dezu zegoenak bakarrik, baina alare guk konpromiso hori mantentzen dugula, eta, 2 urte pasatu dira, beste 2 urte gelditzen dira, legealdia bukatzeko, eta irutzen zakula, arazua eskutatu edo tapatu indala, egisa dat, beste, bigarra maila baten gelditzu dela, ez tolengo publikoki ez daka lehenbesteko indar, arazonek esango dugu, baina isilpian arazua berdin jarraitzen dugu. Arazoa dago arauekin, hor badaozelako 2 artikulu oso muga zehatzak eta muga gogorra jartzen daunak, mutrikuko baserritxarrak inguruko beste herri guztiekin konparatuta desbentaja egora baten jartzen dituenak, landaketa baimenak eta lortzeko arazoak dituztenak, hor ere gure arauetan badagolako hainbat gauza onartuta bere momentuan, betez dienak urtietan, ez ginelako konstientere igual, baina gero agartu zeanak hor zozela, eta zeo zerrein beharra dagoela gure ustez, eta hori aurreratzeko guk gure laguntza eta prestutasuna eskaintzen dizuegu, baldin eta borondati baldin bado edo gai honi heldu nahi bazaio. Baina uste dugu merezi doala eta bihar dela. Askotan eitzen duena da, astu, bigarren plano batea, eta horrek albideratzen duena da, landaketa ilegalak, kontroli gabekuak, eta bestelako arazo batzuk sortzen dugu.
Orduan, bueno, pixka eta honek genduen atera, legaldi erdi pasatu dalako eta gai garrantzitsua iruditzen zakulako. Bueno, uste ez dela momentua debateako eta gaixan inguruan jarruteko, besteak beste, baserri txarrak bezala, gu desbentajan ongo inakelako, gaixa prestatuta ekarri dezuelako, eta guk ez duelako ekarri prestatuta, eta hor, askotan bakizu, sartzen ganean olako eztabaidetan, gauzak esan lik ez igual ondo pentsatu gabe, eta arriskua iruditzentzat hartu likela, ezta. Hori esan da, onartuko dut 2 urte pasatu diala, onartuko dut kanpaina hasierako ilusio horrekin, ez? Konpromiso batzuk eta hartu genduzela, baina baitxaren nahi dut esan, pentsatzen gendula, eta nire izena agertu danez, orduko alkate gai nintzan aldetik, esango dut, nire pentsamendua zala, gauzak errazu izango ziala, pentsatzen nolako orduan ere, gaur ere pentsatzen deten bezala, eta gaur 8, ez dut aipatu gero komentatuko, baina gaur 8 batzar nagusiak mai honta datozen ian ere, diskurtzua egin behar baldin badet, hortik abiatuko dut. Eta izango da, kolaborazioa, kooperazioa eta koordinazioa erakundeen artekoa. Erakundien artekoa. Zeuk esan dezu joan, gure baserri txarrak, gure herritxa, bere garaian ala geure buruei ala eman zixeulako, 2 artikulu ipatzen zen duen, guk lehenengo momentutikan esan izan dugu, iruditzen zat, foro guztietan esan izan dugula, gai hau ez dela herri batek konpontzekua. Esate guz, bai, arazue herrixan dakazue, arazue herrixan. Gure ustez, hasi Muskizen eta Irunen amatxu, arazua danon izan beharko litzake. Hau da, lurralde politika oso eta orokor bat, bateratu bat egon beharko litzake, arrazoi bat itxio, klimia itxio, beste esplikazioi gabe, nien aditua eta nik ez detentitzen. Baina badakitz, Muskizetik Iruna, euri beretzu etxendoala, bero beretzu etxendoala eta lur beretsua duela. Eta hor, lur horietan non beharko litzaken landareria, beretzu izan beharko litzakela. Herri bakoitzei latzen baizako bere erabakisak eta hartzen, horretik iruditzen beti irudituzat arazoak etorrelik ezela. Nik beti eukizan dut konfidantza goragoko erakundietan, hasi diputazioan eta jarretxu jaurlaritzan, pentsatuaz politika bateratu bat biharko litzatekela lurralde osoako. Eta mutrikurako ona dana, mutrikun bada ona, berritxun ona izangoa, deban ona izangoa, usurbilen ona izangoa, eta Muskizen, esan diren beste muturrian, han ere ona izangoa. Zoritxarrez, salbezekin pueda badau, zoritxarrez, udala gainditzen duen interes batzu dozo tartian, eta zoritxarrez iruditzen zat, udala dauela, udalak dozela lagata bere arrisku pian, ez da? Hori da, sentipenetatik nabil, ez oinarri zientifikorik horretan, Eta gero, dudik ez, maixa eratzeko eta hori konstientegea, eta bate arrazoik ez onartzeko seguruena behandu gabiltzela, onartuta baitxere, egoera oso muturrekoak, aipatu duzun bezala, oso muturreko egoerak topatu ditugula, baina konstientegea ariketa hori eginkizun dakaula. Eta, gaur ekarri zu gaia, eta ondo ekarritxa do, Kalaputxinera agertu zeuen, eta geuk ere, geure barruan ere, jarretxagoz pixkat, horri nola enfokatu, nola bideratu, baina berriz diot, iruditzen erabakixi izan behar dela erretxik goragoko, komeniko litzakela izatia erretxik goragokua. Eta lehen esan detena, sinisten detelako gai hontan, udala gainditzen doan gai badala, ez da? Eta iruditzen zatu hartan diputazioak zer esan handize uki beharko leukela, ez da? Baina bai, onartzen dugu hori, eta bai, enbiarreko gaixi izangoa, eta zeuk esan duzun bezala, udaletxe barruko
mai hori, eta bakoitzak bere ekarpenak, bere bizipenak, bere posturak edo bere proposamenak mai gaineratzeko. Aitorrak ere nahiko deusoz esan. Bai, bueno, azkeneko hitz esan zu diputazioa. Bueno, atzaldeon, azkeneko hitz esan dizu Joseba diputazioa. Ez, baina esan, izen gabez gero lehon. Eta malez, diputazioan saiatu gehi 3 batzarretzen. Lehenguan Donostira joatu ginean, eta esan ziguten ja ordua pasauta zabala. Bigarren ez, kotxian urten bihar ginean amendigun esan ziguten ez juteko. Eta gero beste 3. bat, ez daki, baina 3. bat ere, omentxe gozela esan ziguten ez juteko. Erantzun hori ukitza, Bisalduria 3 eskutiz diputazioa, aholkularitza eskatzen, tema hontan. Guandikan erantzunik ez dugu jaso. Orduan, lanian gabiltz, aholkularitza goz eskatzen, baina gaur da uno handikan, joren, Josebak esaten den bezala, guk uste hori gotxikan era aholkularitza, hola hontasuna lekera letorri, dohandikan ez dugu erantzunik jaso. Landaketa aparte, hor idatzixian ere ipintzen zuan herribideak. Orduan, herribideai lotuta, baina esan, hau da, juntzan urtia mugaekin esan azkenengo batzarra, ustailako eta lau kuadrilla eguna. 2019 urtean enzan Mizkia bidea berritxu. 2020 urtean Olaz Baiaran telefonoko komunikazio arazoa konpondu zian. 2020 urtean Artzainerreko bidea konpondu. Olatzen Elizaren aurrean itxurri ipini. Goien etxera doan kamino ere konpondu. Eta do plan bat hortaen da. Orduan baina esan, hor bai igual pekatu ondixaen deu, porque bai esan ginen, 2 hilabetero batzartuko ginela, COVID-ak harrapatu zigun, batzarro horrek ere ezin zian nahi, baina bai landaketa aldetikan eta bai herribideak dianago infrastruktura aldetikan bai lanaen deu. Landaketa aldetikan, Josebak esan doan bezala, asko ez deu entenditzen, baina bai jungea toki diferente eta informazio eskatzen, ozela likean nahi ez, eta klaro, jungean, gu pentsakitzen ginen, erakunde handi batea junginan da, handikan 3 batzar kanzelatuen zian, eta beste 3 email ez dugu erantzun. Orduan, ados, batzartzeko, mekanismo hau dana martxan ipintzeko, eta, aberdanon artian erantzun ematen ditxo. Bai, herribideekin amaitzeko, Aitorrek aipatu ditu batzu, baina beste hainbat erintzian iaz, Maldominea di joan bidea, Talaixa Langatikan di joan bidea baitxare, Ibiri auzuan ere bai, baina horre die iaskuak. Eta aurtengoako ere, komentatu gendu bezala plan bat daukaguin da, eta atzo bertan hasi zen galdonatzeko bidea konpontzen. Eulienekoa baserrira di joana. Eta mendik eta urte bukaera, Lasao bidea, Bustina bidea, eta Langauzuan ere engo da bide printzipala, eta Mizkian ere beste punto batzuk konpontzeko asmotan geha. Eta amaitzeko esan, mubaekin engendula bilera bat herribideen inguruan baitxare, gabonak aurretik. Hau dana komentatzeko. Ja, beste gabe, lehen ez detelako esan da, zeitxiarren, bai, ez dia bilerak egin, ez dia gauzak egin, baina bai, aldaketatxo bat bai entzela, igual, baloratzen ez dana, baina, bere balixo txikixa badare, bere balixo ere badakana. Orokorrian esan da, landaketen inguruan lehen zan zail bat jo, eta landaketa, eta zan, bai oez, esan erantzuna. Altzan, edo zer landatu, edo zintzan. Edo, altzan, ez da, autoktonotiko, en fin. Horre gintzan, hausnarketa baten ondoren, eta interpretazio baten ondoren, eintzan, lurren kalifikazioei, eta hor doarazua, lurren kalifikazioetan, eta lurren kalifikazioen araberako baimentziak bideratu zian. Ordura arte etxenetzana. Horrek esan nahi dugu, lurzail batek euki ditzakela 3 kategorizazio arte,
erreka kontrara duen zea lursail batek, euki dezake babes zati bat, eta babes berezi hortan mota bateko landaketak alko diain, tartian euki dezake ingurugiro hobekuntzako zati bat, eta hor beste landaketa klase bat alko litzakein, eta hirugarren zati baten euki dezake hirugarren kalifikazio bat, zeinak baimentzen dion edozein landaketa. Horren, hori lehen etxentzana ikutzen basoan babes eremuko kategoriak ikutzen zoan edozein terreno, debekau etxentzan, landaketa, debekau ez, baldintzatu etxentzan, eta arau estuen aplikatzen zitzakon, eta hortikan pasatu ginean, lurzoru kategoria bakoitzai beria baimentzen. Hori, iruditzen zat, eta numeruak ere badoz, baina hor numerotan ere ikusten da, hor nolabaitz, eta ipatu dianez, lurjabien interesen aldeko aldaketa bat izan zen hori ez da inuna aipatzen, baina hori gertatu zen, eta kopurutan ere, kopuru, ez da genik haundixak dian, txikixak dian, baina ez dia, txikixak bintzat ez dia. Beste gabe, datu horoko bezala. Ino, hitza emango izut, baina lehen esan duten moduan debatian eta eneuken nahi sartzeik, baina bai. Baina piso sartu zeate, debatia. Debatia ez, debatia ez da izan, Ez dakit, berdinda. Debatia ez da izan, eta gai hau nahi badeu debatitxu iruditzen zen, hau ez dela tokixak. Aipamen batzuk, bakarrik, aipamen batzuk. Baina izan da Jonen esplikazioa eta entzundakoen gaineko erantzun bat. Eta esan detena, ez dut uste debateako bideik, por supuesto, gu debatitzen beti amaitzeu, baina ez da momentua. Gai hau guk interes handia dakau gai honekin, behar bada beste ikusmira batetik, baina interes handia dakau gai honekin, eta guk ere lantalde horrietan parte hartzeko preste egongo ginateke adostasun baten bila. Preste honez, iruditzen zat, danok obligaziukiko gendukela horreteko, bai, noski. Bai, oin dela 2 urte, hasi ginen guk, gure talde hasi izan, nagusiki gurekide den Rafaren laguntzakin, konsensiazio debatiak egiten herri mailan. Oendikan bandamarroiko arazoa hasi berri zagonean. Orduan, horrekin zagitzu izan dugu, aurten ere, udalaren esparruan egin diabe bai, debateko hitzaldi batzuk, emititu diazenak. Eta esan nahi genuke, gai honetan nahiko genuela bilatu denok ondo sentitzen gean erdiko puntu bat. Guk errespetatzen ditugu, dudai gabe, lurjabien eskubideak, eta ez dugun inorren kaltea bilatu nahi. Baina bai, azpimarratu nahiko genduke, mutrikuko arauak indarrean daudela eta zerbaiterako diala. Hemen esaten da, gure dauzkagun arauak mugakorra diala. Gure behar badaguk esango duten mugakorra baina diala aurrerakoiak. Erakunde udalaz gaindiko erakunde baten delegatzea gai hau, ez da txarra, ulertzen dut alkateak aipatu duen ikuspuntua. Tudai gabe arazoa ez da mutrikukoa bakarrik, da muskizetikan, esan duzun bezala, irun arte. Baina baldin badakagu, gure erakundean gaindiko erakundeak, gure ikuspuntutik behintzat, baldin badute politika bat, klima aldaketarekin kontrajarrian guk uste dugu behintzat, dabiltzala, eta guk, mutrikuko herria baldin badaka, arau batzuk, gure ikuspuntutik behintzat, askoz ere aurrerakoiak diala, gutxienez, errespeta ditzagun. Osea, ezin deguen delegatu babes maila murrizteko. Osea, guk aldaketa puntuala, ikusten dugu, gainera aldaketa puntuala, Eusko Jaurlaritza beak esan zuen, ez egokiola, gure udalai, momentu hortan, kasu konkretu hontaz nabil, dakau arau ordezkoen errebizio orokorra. Orduan esan zuten, atzeratu ingo zela.
Beraz, hor, aipatu duzu lur sailkapenan kontua. Lur sailkapenan kontua, ahaztu ez dezagun, egin zala arrazoi bateakin. Egin zan, zute batzuen ondorioz, eta izan helburu batekin. Izan inoren kapritxo izan, baizik eta izan helburu batekin gure lurra babesteko. Beraz, muturko egoerak behar bat egon aldia, guk laguntzeko prest sortan eta interesantia da kaula, eta baineko nukela, lantalde horrek martxan ipintzea. Hori. Erki, debati baino goxo da pixak igual posizioak ipintzia eta eukiko dugu aztixa, hartuko aztixa debatitzeko eta matrakan etxeko pixkat. Baina, matraka danak bide on batea iatzeko baldin baia ongi etorri. Beste puntuik, beste kontuik inigo? Erki, beraz, sortziak dianian, bukatutzat eman geu, gaurko saioa, eta ustalian ikusiko dugu elkargarriz. Eskerrik asko. Bai, Alberto, bai.